Kaixo, ongi etorria. Orain arte, angeluak neurtzeko graduak erabili ditugu eta bere azpimultzoak, hau da, minutuak eta segunduak. Baina nazioarteko sisteman radianara erabiltzen den unitatea. Orduan, definituko dugu zer den radiana. Guk baldin badugu zirkunferentzi bat, eta hau bere erradioa, marraztuta, badakizu infinito erradio daudela, hasten bagera arko bat marrazten, adibidez puntu honetatik, eta gorutz. Nora, zer luzerarekin? Erradio honen luzera berdinarekin. Hau baldin bada erradioa, hau ere bai. Pentsa ezagun, bi luzera hauek berdinak direla. Elkartzen badut puntu hau zentroarekin, hemen sortzen da angelu bat. Angelu horren amplitudea da radiana. Honi deitzen zaio, radiana. Orduan, gutxi gora bera, zenbat gradu ditu, 60 baino gutxiago. Zergatik, kusi. Bira batean, zenbat erradio sartzen dira? Gogoratzen zera? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta pixka bat. Zenbat erradio sartzen dira orduan? 2 pi. Horrek esan nahi du 2 pi radian daudela bira batean. Orduan, hau baldin bada, 360 gradu, bira osoa, izango da 2 pi radian bezala. Hau da, guretzako proportzio nagusia. Arrazoia hemen lortzen dugu. Bi zatiketa hauek eginez. Adibidez, horrela. Hau izango litzateke bihurketa faktore bat, pasatzeko unitate batetik bestera. Orduan, hau baldin bada proportzio nagusia lortu ezakegu hemen kokatzea baliokidetasunak, bai graduak eta radianen artean. Graduak osatuko ditut. Orduan, 360 gradu baldin badira 2 pi radian, bira erdia zenbat izango da? Pi bakarrik, ezta? Horran jarriko dut, pi radian. Eta baldin bada pi, hau zenbat izango da? Pi zati bi. Eta hau, izango izateke erdia, beste erdia, 3 erdia. 3 pi biren radian. Adira jakin behar direnak. Importantea dira, ze hauek mugatzen dituzte 4 kuadranteak. Orain osatuko ditugu 4 hauek. 45 graduren baliokideak. 45 gradu zer da? 80aren erdia. Orduan, honen erdia zen bada? Pi laurden. Hau izango izateke, pi laurden radian. Hori baldin bada laurdena, bi laurden, 3 pi laurden, hau izango litzateke 4 laurden, pi, hau 5 laurden, 6 laurden, 7 laurden. Hau jakinda, nahiko edaz gogoratuko bera seguraski bakoitzaren baliokidetasuna, ezta? Hemen dago, pi zati bi, pi, 3 pi erdi eta 2 pi, hau dena. Eta gero hemen laurdenak daude, laurden bat, 3 laurden, 5 laurden, 7 laurden. Eta orain, jarraitzeko jakin behar dugu nola pasatzen diran graduak, radianeta eta alderantziz bihurketa faktoreak erabiliz. Lehenengo unitatea gradutan dago, 1940. Orduan, bihurketa faktorea sortuko dugu. Zer jarri behar dugu izenatzaile bezala graduak? Zenbat? 360 gradu. Eta bere baliokidea, radianetan, itzuli edo bira osoa da 2 pi radian. Orduan, orain bai, joan gaitezek kentzen, graduarekin kentzen dira, eta kalkulagailuan egin barko egun duken. 1940, bider 2 pi, zati, 360 radian. Eta hori, 8 pi ateatzen da. Horra, 8 pi radian. Lehenengoa egin dugu. Bigarrena alderantziz izan barko du, radianetik gradutara. Orduan, bidertu behar dugu, izenatzailean jarri barko dugu radian. Zenbat? 2 pi.
Eta goian, 360 gradu. Goazen kentzea, pikin kentzen da, radianarekin joaten dira, eta egin beharko genuke. 360 gradu, zati, 12. Eta hori ateatzen da, 30 gradu. Urrengoa, graduak ditugu. Zein marko dugu, bidartu behar dugu, izendatzailean jarra ditugu graduak. 360 gradu, kentzeko graduak. Eta goia, 2 radian. Egin beharko genuke. 270 bider, 2pi, zati, 360, eta hori izango zateke radianak. 3 pi. Jarri daiteke baita horrela, deba ez du. Gauza bera da. Eta azkena, radianetik gradotara pasatzeko, zerekin bidertu behar dugu? Zera bidurketa faktorea, bazpian jarri beharko dugu radianak. Kentzeko radianakin. Eta 2pi. Eta goian, graduak, 360. Pikin joaten da, egin beharko nuke kalkulagailuan sartu, 7 bider, 360 gradu, eta behan, 4 bider 8. 315 gradu. Eta hor da bukatuko genuke. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?